Kaixo Durangar guztiei. Zeuengana jotzen dut, lehenik eta behin, bizi dugun egoera honetan lasaitasun eta animo mezu bat bidaltzeko. Egun gogorra dira Durango osatzen dugun guztiontzat, baina maitasuna eta konfiantza transmititzeko egunak izan behar dira. Gure artean zaintzeko eta behar duenari laguntza eskaintzeko. Lagun gaitzazu etxean geratzen. Alde zaharretatik tabiraraino, Madalenatik Arripauzuetaraino, Larrinagatzutik San Faustoraino. Gera gaitezen etxean. Durangon ere badakigu zer den elkartasuna. Hori erakusten ari zarete une bakoitzean. Udalaren eta herriko elkarteen artean antolatu zen laguntza sareak 300 Durangar baino gehiago biltzea lortu du. Kopuru horrek erakusten du Durangon elkartasun komunitate bat osatzen dugula. Badakit askotan erakundeak gure errealitatetik urrun daudela sentitzen dugula. Gure kasuan behintzat ez dugu nahi horrela izaterik. Izan ere, Durangoko udalean zeuen guztion egoerak kezkatzen gaitu. Horregaitik, eta Durangar askok egoera ekonomiko zailak bizitzen ari zaretela ulertuta, udalak neurri ekonomiko batzuk hartu ditu zeuei laguntzeko. Lehena, Durango Kirolak, Bartolome Ertzilla Musika Eskola, Udal Euskaltegia eta Astarloa kulturgintzaren kobrantza guztiak etetea ekainaren batera arte. Bigarrena, terrazen tasen eta merkatu txikiaren postuen kobrantza ekainera arte atzeratzea. Bitartean, erabili ez diren aldiak, itzultzeko bideak aztertzen ari dira teknikariak. Gure asmoa hori da, baina sakonago aztertu behar da teknikoki. Hirugarrena, ibilgailuen zergaren ordainketa maiatzaren 31 arte atzeratuko da. Eta laugarrena, azkenik, egoera ekonomiko zaila bizi zuten eta zatikatzea onartu zitzaien Durangarrek ere hilabete bat atzeratuko dute kobrantza. Badakigu zein egoera zaila pasatzen ari zareten. Gu ere, gure inguruan ari gara bizitzen, gure familietan edota gobernu taldean bertan. Dena den, gogoratu behar dugu ontze bertan pandemia hau gelditzea dela lehentasuna. Horregatik, egoera hau hasi zenetik prebentzio neurriak hartu ditugu. Gainera, haulen dauden sektorei laguntzen saiatu gara. Une honetan, zuek babestuta sentitzea nahi dugu. Horregaitik, neurri hauek hartu ditugu. Laguntza sare bat sortzea herriko eragileekin. Adinekoentzat janari banatzeko zerbitzua. Adinekoei deitzeko zerbitzua. Kaleak desinfektatzea. Ota zerbitzua etetea. Eta beste ekimen berri batzuk aztertzen ari gara eta martxan jarriko ditugu. Batasun garaia da. Denok batu eta alde berean birusaren aurka lerrokatzeko garaia. Egoerak kritikoa izaten jarraitzen duen bitartean, nire ahotik ez da batasuna ez den hitzik aterako. Batasuna, hildako eta kutsatu gehiago ez egoteko. Batasuna, gizarte bezala hasteko. Batasuna, egindako lan guztia hankaz gora ez jartzeko. Azken batean, batasuna, herri bezala aurrera ateratzeko. Historian zehar Durangarrok beti erakutsi dugu herri bezala gure helburuak lortzen ditugula.
geratu etxean eta zaindu.